Martxoaren 20-bitik apirilaren 6-ra, TPA hauteskunde sindikalak egongo dira. Enpresa oso tipi bateko edo etxeko langilea bazira, orduan, bozkatzailea zira. Baina, nola bozkatu? Horretarako, bi aukera dituzu. Lehen aukera, postaz. Hauteskundeak aintzin, lan ministeritzak kutun bat bidaltzen dizu. Bertan, txartel bat aurkituko duzu. Bozkatu nahi duzun sindikatuaren izena, belzten duzu. Berez doa, zuk, lab hautatuko duzula. Eta orain, txinpleki, txartela gutun ontzian ezartzen duzu, eta bozken emaitzak itxoetea dituzu. Bainan, ez da bozkatzeko manera bakarra. Bigarren aukera, internet. Internetetik bozkatzeko, election.tpe.travail.gov.fr webgunera joan behar duzu zure ordenagailutik. Webgunera iristerakoan, vote botoina xapatzen duzu. Webgunean eskatuak zaizkizun identifikatzaile eta pasahitza, gutunean aurkituko dituzu. Bi elementu hauek sartuta, lab sindikatuarentzat bozkatzen ahalko duzu. Zure bozka baieztatzeko, eskatutako urratsak segi itzazu. Beraz orain, aitzakirik ez duzu gehiago. TPE hauteskundeetan bozkatzeko elementu guztiak dituzu. Gure erabakiak, gure esku!